Emeren sukaldeko maila zabala da. Eguzki begitan aldare baten antza zirudien. Hala diot, kursilleria marratik arantz lerratu arren. Agindu zidan bertan etzateko, auspez. Bere erara usatuko zidala ametsitsu ziura. Ipur mamietan pa eman zidanerako, nere zauriari piko egin nion berriz, amu berberarekin. Enuke nahi hau azken aldia izaterik, kalmaz erantzun zidan. Ez dago zertan. Ekina naiz baina. Emeren bizitza interferentzia bat izateko eskubidea ukatun banion neure buruari, banuen haren zintasuna proban jartzeko eskubideare, zetatia izanik. Zuk ez nauzu behar. Gau, gure hau usten badugu, eta berak, isilu zaitez, ez dago zertan. Amets zenbakia, leioarena. Bigarren ametsean, eme norabait doa, jai batera edo. Alkandora beltza jantzi du, ezin ederrago ikusten dut. Gizon tantaia leio aurrean. Berarekin noala esan eta ezetz bere kabuz doala. Tiradizo jasanezina sentitzen dut beraren ganantz. Bapatean, konturatzen naiz, leioa, arriskua dela niretzat, eta harineketan ihes egiten dut. Izerditan esnatu nintzen, kamisoiaren tirantetako bat apurtuta, arnasestuka eta buruko minez. Pertsianaren zirrikituetatik sartzen ari ziren izpiak, atz zorrotzak lez sentitu nituen lokietan. Buruti zaude lastana, esan eta esan. Bilbon nengoen orduan, egunero berba egiteko ohitura genuen arren, emek etzidan deitu gau hartan, ez bezperakoan, ez da hurrengoan ere. Neuk ere ez berari, enion inoiz deitzen. Aixiago konprendituko duzu, xoraduraaren sarean, eulia izatean laket nuela esaten badizut.